Baziren bitxerri, bitxerri jurrin, buztana harin. Egun berri bat jaio da. Eguzkia mendien artetik zerura igotzen hasi da. Oraindik lo dagoen baserria esnatuko du oilarrak bere kantuarekin. Egunak argitu du dagoeneko. Lo daudenak esnatuko ditu oilarrak bere kantuarekin. 5 minutu gehiago, besterik ez. Lan asko daude baserrian egin beharrak. Lehen da bizikoa, aberei jaten ematea. Hori da sakea txupek duena. Txup, ez izan gormanta. Utzi zerbait txipi. Zerria. Txip gaixoak ez du digestio arazorik. Luze egingo zaio bazkari arteko denbora. Bazkal ordua! Hori da patata potea! Ai, Txup, egintzak lo eta jango dugme. Txup esnatu da eta antza denez goze handiarekin gainera. Ez da horrelakoa izan behar, Txup. Bientzat aski dago. Lan aritu ostean, goseak amorratzen dator jaun tripero. Lagunak datozkio etxera gainera, eta jaki goxo-goxoa prestatu nahi die. Hiru lagun izango dira mailan, eta jatun onak hirurak ere. Eska xamarra iruditu zaio Txip.
Oh. Hau bai pieza ederra. Lasai, txip, hori du kantzia hori. Txup ematen duk. Viva Rioja, viva Navarra, txerrionaren iztarra, hemen guztiok anaiagera, ustu dezagun pitxarra. Glu, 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 glu,